Argiaren podcastak. Baserritarren bilgunea sortu da eredu agroekologiko eta jasangarriaren bozgorailu izan nahi duen sindikatua gizartearen eta administrazioaren aurrean. Bigarren horrentzat gainera eskakizun argia dute, traba beharrean laguntza izan dadila. Ahots falta sumatu izan dute euren errealitateari erantzuten dion ordezkaritza falta. Hori dela eta elkartu eta txikitik eragingo duen antolaketa sortu dute. Helburua baita baserriek irautea eta horretarako lan baldintzak eta bizitza duina bermatu behar dira. Baserritarren bilgunea hemendik aurrera asko entzungo dugun eragile bat da. Hori dela eta babak eltzetik nola atera jakin nahi baldin baduzu, eseri gurekin Egonarria saioan. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Esan bezala baserritarren bilgunea hitz egingo dugu eta horretarako ditugu gurean Lur Pagoaga eta Nerea Arrizabalaga. Eskerrik asko gurera etortzeagatik eta ongi etorri. Zuei eskerrak. Urriaren 11an egin zenuten eratze batzarra eta bertan sindikatu modura sortu zineten. Zergatik sortzen da sindikatu bat? Lehendik badaude batzuk. Zer dela eta erabakitzen duzue sindikatu bat sortu behar dugu? Ikusten genuelako beste sindikatu batzuk bazaudela, baina gure ahotsa faltan somatzen genuen, eta beste ikuspuntu batzuk ere faltan botatzen ziren, eta beharra ikusten genuelako. Lurraldeari dagokionez, ze irisamenetan kokatuko zarete oraingoz, edo Euskal Herri mailakoa izango da, Gipuzkoakoa, EAE? Oraingoz Gipuzkoan. Baina, bueno, gainontzeko lurraldetako gurekin antzerokotasunak izan ahal ditun edozein elkarte edo sindikatukin lanerako prest. Lana aliantzak dana beharko direlako, ez da? Hori da. Eta oinarriak sindikatu honek edo elkarte honek ze oinarri zeren gainean sortzen da? Agroekologia oinarri hartuta eta bertatik elikadura burujabetza baita ere. Horiek izango dira sindikatuaren oinarriak, baina zabalik. Eta osaerari dagokionez, bai, agroekologiaren bueltan dabiltzenak, baina baserritarren bilgunea deitu diozuen ezkero, baserritarrez, profesionalki baserritarrak direnez osatutako taldea izango da, bestelakoengana ere zuzenduta dago, asmoa bada, zer da, nun zaudete une honetan? Bueno, guk agroekologia hitza erabiltzen dugu jakinda batzuntzako atzerakada dala. Erabiltzen dugu ez dugulako aurkitu beste terminorik, gure lan egiteko modua, bizitza ulertzeko modua, gure produktuak, merkaturatzeko modua hobeago adierazten duenik. Eta horregatik pixkat erabiltzen dugu hitz hori, baina inor atzeraka ez botatzeko asmoz. Atzera eragiten du agroekologiak? Esango nuke baietz, batzuri bai. Igual baliteke ezjakintasunagatik izatea, gaur egun ekologiko hitzak ere askori, neri eman normala, esaten duten moduan, agroekologiak ere, mugimendu sozial moduan jaio zen arren, ez dakit baden konfusio ematen duelako ekologiko eta agroekologiko, baina bai, esango nuke ematen diola, holako sektoreko edo gizarteko zati bateri atzerakada. Baina ez, sindikatua hori baserritar profesionalei entzako sortua izan da, baina aurrera begira ez da bertan bera ixten herritarrekin eta gizartearekin elkarlana sortzia. Eta beraiek ere, elkarteko kide izatea, beste berme batzurekin, osea, ez ekoizleen berdin, baina azkenean elkarlana ezinbesteko izango da. Bai, estatututan jasota daukagu kide laguntzaile figura hori. Azkenean beti esan izan da, ez? Ba, baserritarrok kaletarrak behar ditugula eta kaletarrek baserritarrak elkar elikatzen garelako eta ba, proiektu hontan ere espero horrela izatea, ez? Ba, gu ditugun hutsuneak, ba, seguru aski ba, herritarrek betetzeko modukoak izango direlako eta herritarren beharrak ere guk asetzeko. Sindikatua azaroaren 1ean aurkeztu zen, baina ez da hau lan berria, alegia lehendik ere bazatozte taldetasun horretan lanean, ez da? Egurra eta Kandela ere ezagutu izan dugu, alegia ez zarete talde bat hutsetik sortu dena eta orain elkartzen dena, aurretik badago lan bat egina. Bai, Egurra eta Kandela orain dela 3-4 urte sortu zen, Biolurreko batzar nagusi batetik irtendako lantalde baten bitartez, eta ba, urte hauetan gure hausnarketak, eztabaidak, ba, eta ekintza batzuk ere burutu izan ditugu, eta baina beti hasieratik sindikatu baten beharra ere begi bistan izan da. Bai, ez, izena ere pixkat hortik zetorren, ez? Ba, batzar hartan sumatzen zena zan egonezin handia, sektorearen egoeraekiko, ba, bertan lanean gaudenen egoerakiko, eta pixkat, ba, erreibindikazio horren bila, ba, egurra eta kandela, ez? Ba, gizarteari, administrazioari, ba, deneri, jakinarazteko, ba, zein zen gure egoera. Eta gerora, ba, bai egin ditugu hainbat ekintza, ba, Lurrek aipatu duen bezala, ba, Beken janari artifizialaren kontra Food for Future, ekimenean. Bildu ginen baita, ba, ekoizle batzuk, eguzki plaka instalazio baten ondorioz, jasatekoak ziren lur galera bateri, ba, beraiei babesa emateko. Eta, ba, bueno, gero aldundiaren aurrean, ba, beste hainbat, erabakiren aurrean gure desadostasuna adierazteko. Oraingoaren izenari ere heldu nahi diot, baserritarren bilgunea, baduelako gaur egungo garaietan, ez dakit, nahiko individualista gabiltzan honetan ere, pentsa daiteke elkartzeko deia egitea ere badela zerbait. Baserritarren kasuan nahiko lan bada, etxe bakoitzan ere badago batetik etxeari eutsi beharra, eta beste aldetik ere bakoitzak baditu bere lantresnak, beraz, elkartze horretan ze bilatzen da, zergatik elkartu gaur egun? Indarra egiteko. Eta ikusten dugulako baita ere, ba hori, ba, bastante individualista, bakoitzak bere txikitasunean eta bere baserriko lanarekin nahikoa duela, baina haratago ere beste aldarrikapen batzuk badaudela eta horiei erantzuteko. Behin elkartuta taldetan antolatu zarete, zein dituzue taldeak? Bai, azkenean, ba, bueno, talde eragile bat, daukagu lehenengo, izango litzakena, ba, gainontzeko azpitaldeak ere koordinatuko dituena. Talde ideologiko bat, ba, pixkat, gure lan lerroak edo gure pentsakera landuko dutenak, bai, ba, izan nekazal politikan inguruan, edo ba, suertatzen diren edo guri zeharka, eragiten diguten beste gaien inguruan. Komunikazio talde bat, egingo lukena bai kideen arteko komunikazioa eta gero gizarteari begirakoa, sare sozialen manejuan edo, e-mail edo boletinen baten sorreran. Egongo litzateke gero ekintza taldea, hau pixkat, ba, bueno, askotan, harrapatzen gaituzte berriek edo gauzek, bapatian, eta izango litzake talde bat azkar antolatuko litzakena, ba, berri edo ezuste edo ez behar horreri erantzuna emateko, izan bai sozialki edo izan, gure sektore barruan norbaitek zerbait gertatzen zaionean antolatzeko edo, auzolan bat antolatzeko gaitasuna. Eta gero edukiko genuke talde ekonomiko eta juridiko taldea. Agroekologia aldetik sartuko gara pixka bat funtzionamenduan, eta aipatu dugu, hau, agian ez dela agroekologia hitz, egokiena sindikatu hau bereizteko, baina bada oinarrietako bat eta lan egiteko modu bat ulertzeko hitz egokia izan daiteke kasu honetan behintzat, edo foro honetan behintzat. Horrek ze lotura du etxalde baten, baserri baten tamainarekin? Edo ze lotura ikusi diezaiokezue?? Handia, baina bueno, tamainari baino lan egiteko ereduari, eta hor ere, eta azkenean tamaina barnean sartzen da, ze eredu txikiak, jasangarriak, dibertsifikatuak, hori, ba, normalean eredu handietan mono laborantza ero mono gauza bateko, ez nola esan, produktuak lantzera joaten dira. Eta guk ikusten dituguna da, baserri dibertsifikatu eta jasangarriak. Bai, pixkat pertsonek markatzea, ez? Baserri horren tamaina, ba, pertsona horrek duen lan gaitasunan arabera eta zentzu hortan, ba, nola zainduko dun bere ingurua, nola zainduko dun bere burua, nola zainduko dun berakin lan egiten duten animali horiek edo baratza hori, ba, pixkat horrek markatzea tamaina, ez? Beraz, tamainak erantzun diezaiola eredu bati edo izan daiteke agian oso txikia baino industrialki lan egiten duena edo handixeagoa, baina beste eredu batzuekin, no? Ongi dago hori jasotzea ere. Bestalde, baserritar sindikatu batek gaur egungoari begira, zeri erantzun behar diola ikusten duzue, zein dituela erronka nagusiak? Bueno, gure kasuan, bueno, oraintxe hasi gera martxan, aurkezpen egunean ere esan genuen guk eman dugu lehen urratsa eta hemen handik aurrerako bidea denon artean egitekoa da. Dudarik gabe sektorian, ba, bueno, beharrak asko daude, eta ba, bueno, lehenengo mahai gainean jartzen duguna da, ba, gaur egun martxan gauden baserritarrok, irauteko eta jasangarriak izateko behar ditugun minimo horiek, bermatzea, ez? Bai, izan sozialki, izan pertsonalki eta ingurugiroarekiko. Hor administrazioarekin tokatuko zaizue lan handia egitea, ez? Baserritar askoren ahotik entzuten dugu traba handi xamarrak daudela, eredu txikian ari direnentzako batez ere, beraz, pentsatzen dut horretan ere ari beharko duzue. Bai, hori ere tokatuko zaigu. <laughs> Bai, eredu txikian eta gero azkenen urtean ikusi da ekologikoa ero agroekologikoaren, kasi-kasi aurka, ari direla lanean. Orduan guk errebindikatuko dugu gure lana eta beraiek, osea, guretzat behintzat traba izan beharrean laguntza izatea. Errelebo falta ere aipatzen da, ba, lehen sektoreko gaiak lantzen direnean, etengabe ateratzen den gai bat bada, eta, bueno, ba, laborantzan ere badauka pisua. Aldi berean lotura izan dezake lan baldintzekin, eta ba, hori da, zuek arlo horretan zer ikusten duzu edo zer lan egin nahiko zenukete? Hombre, ez dut uste zer berririk asmatu behar danik. Errelebo faltarako bermatu behar diana dia bizi baldintza gutxienez duin batzuk. Izan lehendi dauden baserrietan inkorporatzeko aukera hori landu, edo tresnak eman hori eman dadin, edo inok, leku berri baten instalatzeko aukera izango balu, ba, hori erreztu, ez? Eta gaur egun, ba, lurrak lortzearena ezinezko dago, eta ze esanik ez, ba, gero, ba, ezer eraikitzen hastea, edo, ba, izan administrazioak baimenekin eta beste mila kontukin jartzen dizkizun trabak, eta ja aktibidadeak berak ere suposatzen duanakin. Eta lehenagotik baserri pilo bat uzten ari dira, baina hor, osea, igual aktibidaderik ez daukate orain, baina eduki ahal dezakete eta hor erreleboak emateko, ba, hemen oso danak oso partikularrak, osea, ez dakit, familia arteko, beti izan da familia arteko jarraipen bat, baina gaur egun eten hori egon da, eta familia kanpokoak, sartzeko, ero familia kanpokoekin erreleboak emateko zailtasun handia daude. Orduan pixkat horri begira, ba, ez dakigu, oraindik hemendik sortu berria gara, hori da lan ildo bat izango da, baina hor, ba, hausnarketa pilo bat egiteko eta Batetik izango da, jada martxan dauden baserrien jarraipena kanpoko pertsona batek hartu ahal izatea, hori izango da gertatu beharko den kontuetako bat, eta agian ez dena oso errex emango ere, edo lan bat eskatuko duena. Beste bat ere okurritzen zait, taldean lan egin ahal izatea, ez? Familian, estrukturatzen zena edo dena gaur egun ere, hori nola egin,. talde moduan. Bai, gaur egun badaude adibide batzuk, non inor baserrikoa edo lur horien jabe izan gabe, bueno, gerora jabe bihurtuta ere, hasi direna martxan horrela kooperatiboki. Eta egia da, gaur egungo kasuak ikusita izan litezkeena ondoen funtzionatzen dutenak. Egia da, garai baten, izan zitekeen profesionala etxeko bat, baina etxeko guztien laguntza zun, eta hori asko galdu da. Orduan, hortik dator baita ere bai lan kargatan itotzearena, eta azkenean modelo kooperatibo hauek, hobeto funtzionatzea. Baserritarren kasuan badago gauza kurioso bat, eta galdetu nahi dizuet ea horrek sindikatu batean zer eragin duen, kontua delako enpresa bezala gutxi ulertzen dira, gehiengoak beren lanaren jabe dira, baina badira beste batzuk langile direnak edo nagusi bat izan dezaketenak. Horrek eragiten du sindikatu baten eraketan edo antolatzeko moduan? Eragingo du, guk aurreikusi genuen eta estatututan jaso dugu, baserritarra langileak izan ditzakeela, baina ezin dela izan, jabea baino ehuneko, osea, jabe bat bada, bakarrik langile bat izan dezake. Sindikatu honetan, osea, ezin ditu bi izan, 40% bakarrik izan ahal da, kanpo laguntza hori. Ba, pixka bat bai, tamaina eta ez dakit nola esan, jendearekin lotura edo berdintasunean emateko. Nagusiak lan egiten duela ziurtatzeko, Hori da, ez? baita. Halako sindikatuak, bueno, Euskal Herrian baditugu zenbait sindikatu, hau beste horien bereizita edo jarri dezakegu, edo, bueno, Euskal Herrian bere funtzioa izan dezakeen sindikatu bat izan da, baina izan duzue zuen eraketarako adibidetzat, eredutzat hartu duzuenik, bai, adibide positiborik sindikagintza mota honetarako? Gauza da hori, Egurra eta Kandela baino aurreragotik be, hor 2011 inguru horretan, osea, beste hemen beste saiakera batzuk egin ziren, Baserri 21 sortu zen, baina gero, bidean gelditu zen. Eta gero hasi ginenean biltzen gu, osea, sindikatua sortzea beti eduki dugu, lehenengo ardatz bezala, baina azkenean lehenengotan indarrak ez genituen ikusten, horretarako, eta animatu gintuen nigaz, Asturiasen Xuntanza Campesina izeneko sindikatua sortu zen, gu bezalako gure eredua ero gure, eta beraiek hartu ditugu eredu ero behintzat, isla. Zer daukate interesgarria hona ekartzeko modukoa? Bueno, interesgarria guretzako, gure berdin batzuk zirela, guk amesten genuen hori egiten, ez? Agian gure, ez dira espektatiba, baina guk ezagutzen genuna, N bat, N ba bat, azkenean guk ezagutzen ditugun sindikatu ereduak, artikulatzeko kapaz ez ginen ikusten, hori, handi egite zitzaigulako, eta ikusita, beraien txikitasunean, kapaz izan ziala horrelako zerbait sortzeko, eta bidea hasteko behintzat, hor ikusi genuen, gu ere kapaz ginela hortarako. Ze opa diozue, baserritarren bilguneari? Ze izan dadila amesten duzue edo espero duzue edo egingo duzue lan? Bueno, nik oraintxe hola hasieratikan esperoko nuke izatea, baserritarron topagune bat, sare bat, edo, askotan, norberan arazoak bakardadian handi dian momentuan, partekatzen dituzunean ikusten duzu, beste hamaikak ere zure arazo berdina daukatela eta agian daren artean konponbidea, beti erresagoa dala, ez? Zaintza gune bat ere bai, bozgorailu bat, bai sektorerako eta bai gizartera begira, ez? Askotan, kaleko jendea, nahiko galduta ikusten da askotan, ereduetan, marketan, eta azkenean, igual erreferentzia galdu egiten da, zein dan benetan sektorean egoera, eta horren bozgorailu izatea, Eta administrazioarekiko ere, ba, zuzeneko ahotsa izatea, ez? Nekazal politiketan eragitea ez dakit, baina behintzat gure iritzia aurrez aurre ematea eta posible bada eragitea. Eta asmatzea guzti hori aurrera eramaten eta ibilbide luze bat eduki daixela. Izango ote du. Ba, eskerrik asko bioi gurean izateagatik, bai Nerea Arrizabalagari eta baita Lur Pagoagari ere. Gertu-gertutik jarraituko dugu baserritarren bilgune hau eta esan bezala izan dezala ibilbide luzea. Eskerrik asko. Ba, mila esker. Eta entzule, zuei zer esango dizuegu, ba, eskerrik asko gurean izateagatik, saio honetan ere badakizue gaurko atala bizibaratzea.eus eta argia.eus atarietan izango duzula ikusgai, eta datorren astean beste bat izango dugula. Ongi izan.